Bete-beteko estropada izan da gaurkoa ere. Lehen luzean etxekoak, Oriokoak gelditu dira apurka-apurka atzean. Aurreneko ziabogaren ondoren Urdaibaik segundu batzuk galdu eta ezin izan ditu errekuperatu. Buru-buruan Donostiarra eta Hondarribia gelditu dira irabazteko leian. Oso berdindua izan da bigarren zatia. Batak bestea Aldamaneko kalean zuen eta elkar zaintzen aritu dira. Azken ziabogara nola sartu diren ikusi besterik ez dago. Pare-parean bi ontzi gipuzkoarrak. Hondarribiak aurre hartu laugarren luzean eta Munerrizek ez dio Donostiarrari lehen kalean sartzen utzi. Bai dela gila buruak inasko jokatu dula, ez degula galdu inongo momentun eta momentua olatu aprobetxatzeko hori aprobetxatzeko eta azkenen garaipena irazteko. 3 segundu terdiko aldea lortu du Ama Guadalupekoak helmugan, baina Donostiarrak eutsi egin dio lidertzari. Urdaibai 3. izan da 11 segundora Orioren aurretik. Orain arte maila ona erakutsi du, baina zerbait falta izan zaio Mikel Orbañanosen taldeari irabazteko. Gaur Hondarribiak denboraldiko lehen bandera eskuratu du.